Egun ondenoi, nik ez dizetekarri proiektzio dezu botatzeko ezer, baina, pixkat, esplikatuko izuen nire ibilbidean nola jundan. Gaur egun erlezain profesionala naiz, Balerdipeko erleak enpresako kidea eta sortzailea. Eta, pixkat esango izuet nola sortu zen, ze hau etzan ja garbi neuken ideia bat, etzan garbi neuken ofizio bat, baizik eta afizio batetik sortu zen lana da. Ni gutxera bera, oin dela 6 urte inguru, hasi nintzen erlezaintzan, pare bat erlauntza jarri nituen, eta egia esan suerte handik ez nuen neuki. Ez neuken ideaik erlezaintzaz, eta 2 erlauntzak hilintzaizkiten. Ostras, esaten nuen, hemen arazoa dago, eta sintzen pixkat horren inguruen informatzen. Eta egia erlezaintzan ez da hola ikasketa akademikoik, ez da ez grado medioik, ez goi mailaik, ez ezer, eta ikastaro bitartez, 2 erlauntza berriz jarri nituen, 2tik 4 junitzen, 6, 8, eta gero ezta erlauntza gehiago jartzen hasi nintzen. Baina, afizio gixan. Eta behin hola, baneuke lagun bat, interesatzeukena erleen ingurun, Inazio, gaur egun lankidea dana, eta, gerturatu zen, eta ikusi zituen erlauntzak eta gustatu nintzaion. Eta esan zuen, zeatik ez ziteu, zure 15 erlauntza horiek gehiago jartzen da. Bai, zeatik ez. Hortako gehiago ikasi beharko dut, Gipuzkoako erlezain elkarte bidez, formakuntzak gehitzen joan ginen, ikasketa gehiago egiten joan ginen, eta gaur egun bion afizioa zana, ofizio bihurtua. 200 erlauntza inguru dauzkeu produzioan, eta beti esatean azkenen erlezain profesionala guain arte oso gutxi ondia, ez da lan profesional gisa onartua izan oain arte, beti etxeako ez dia, hortiken aurra gutxi, eta gu nahi geniona gure gaztetasunetik proiektua beste ikuspuntu bat eman. Eta hortako, azken egin genuna da, erlezaintza baina arte produktu oso naturala izan da, ez dia, eta ikusten genuna zen, ez ditik gara dago, bazeola zer esploratu da. Inazio sukaldaritza ikasitakoa da, hemen ikasizun, maskulinen, eta, esan zuen, ez dia oinarri hartuta, goazen beste gauza batzuk sortzea, eta hasi ginen, subproduktuk edo produktu eratorrik sortzen. Gero estanen probatzeko aukera goiteu, baina, hola izan, eta gaur egun produktu ezberdinak ateratziteu, ez dia oinarri atea eta, urrak inastako praline bat, edo baita produktu gordineta junezkeo, ez dia oinarri hartuta. Ez dia, pixkat kokatzeko edo jakiteko nundi bat zen, ez dia da 180 azukrea eta 120 ura, eta ez dian zaporea edo usaina edo kolorea da gure ingurumean oinarrituta dauna, gure landareria. Eta gu beti esateu, ez di bakoitza, ez da berdinik, toki bakoitzan dena desberdina, inguruko loraldian arabera, eta gaur ekarriteu du lau ez di desberdin, gure lau erlategi desberdinetakok. Eta horietan probatuko iteu, nahi bali mazue gero, lasai galdetu, horrego nahiz eta nik esan nahi dena hemen iskat inspira bizitza honea bida, aldala mintzat, hogi bida eta aukeratu beharko deu, denak imarko deu lana, baina lana izentzua mateko aukera balin baukeu, hoi kriston saltoa, kriston aukera da, lana ez dala 8 orduko gauza bat bakarrik, baizik eta nik uste barrutiken ninezkeo, biziezkeo, zentzua manezkeo eta guztua inezkeo, zeharkako beste gauza asko aportatzeitu, eta aldala behintzat, guztoko aukeratu, ez dugu asmatuko zegoen aurrenekotik baina, entzatea aukera daukeun, pixkanaka, demorakin, gure guztoko ofizio hortatik bizitzeko bintzat. Eta nire partetik hause, gero probatu lasai, guk urte duztin indako lana, eta eskerrik asko.